Gaur, sare herritarrak, ikuspegi juridiko batetik egiten du 7/2014 lege organikoaren aldaketari buruzko balorazioa, eta etorkizuna ere aintzat hartuta. Legean aldaketa horiek onartuta, normaltasunera itzultzen da, edo zehatzago esateko duela 10 urte lortu ezen normaltasun juridikoan kokatzen gara. Garai hartan, borondate politikoak hartatuta, legearen testuan ez baitzen jaso Europako zuzentarauak galdaesten zuena. Eta hala egin zen, preso jakin batzuek aukerarik izan ez esaten beste estatu batzuetan, bereziki Frantzian, preso egondako denbora kontuan hartzeko. Espetxean egoteko gehieneko denbora zenbatzeari begira alegia. Legearen asmoari iruzur egin zitzaion, eta are gehiago. Entzutegi Nazionaleko zigortzalaren lehendakariak galarazi egin zuen Europan galdetzea zuzentasunaren aplikazioaz. Susmatu zuten Europar Batasuneko Justizi Auzitegiak araua zuzendu zezakela eta hau medio aukera hori itxi nahi izan zuten. Alde batera utzita gaiaren inguruan izan den eztabaida itxuragabea, alegia, legiaren aldaketa alderdi politiko baten edo bestearen utzikeriaren, arduragabekeriaren edo borondatearen ondorioz gertatu den ala ez, garrantzitsuena da normaltasunera itzuli dela eta orain Espainiako estatuak baduela transposiziorako araudia zuzen bat, Europako arauekin bat datorrena. Josebak esan duenari jarraiki, 52 preso horietatik gainerakoek hurbilago izango dute zigorra bukatzeko data. Egoera anomalo horrek kalteak eragin ditu, zeren preso egon diren eta dauden bitartean, Frantziako estatuan ordaindutakoa ez denez kontuan hartu, espetxean egoteko benetako gehieneko denbora zenbatzerako orduan, ez dute aukerarik izan zigorrak betetzeko beste modu batzuk lortzeko. Horiek lotuta baitaude beteta duten zigorraren denborarekin. Hots, zigorraren laurden bat beteta izan behar dute, baimenetarako, erdia hirugarren gradu edo erregimen irekirako eta hiru laurden baldintzapeko askatasunerako. Horren bestez, zigorrak espetxe ibilbidean aurrera egin ezik bete behar izan dituzte. Esan beharra dago, halaber, erabateko gezurra dela esatea auzitegiek preso horiei ezarritako zigorra laburtzen dela. Ez. Honekin bukaera ematen zaio zigorra bi aldiz bete behar izateari. Luzaroan itxaron dugu salbuespen arbitrarioak zekarren egoera bukasedin. Eta orain behar dena da legearen aplikaziorako prozedurak azkartzea. Zigorren zenbaketa egin behar duten auzitegiek prozedura horiek oztopatzeko maniobra bidegabekeriak egin gabe.